Ibar Ezkerra ikastola 2000 batean jaio zen. Garai hartan ezkerraldeko ikastola batzuek erabaki zuten lanbide heziketaren aldeko proiektu bat egitea eta Ibar Ezkerra ikastola jarri zituen martxan. Bi ikastola horiek izan ziren Bios Gaztea, Santurtziko ikastola eta Portugaleteko Astileku. Handik ona, ematen dugun prestakuntza eskaintza aldatu egin da. Hasi ginen gizarte laguntzailea hastapena zikloa ematen eta une honetan gaude sartuta buru belarri informatika lanbide familian eta gorputz eta kirol ekintzen lanbide familian. Gero beste aldetik daukagu erdi mailako ziklo bat, informatika arloan. Ziklo honetara etortzen diren ikasleak ez dute batxilergoa ikasi, baizik eta DBH titulo lortu ondoren erabaki dute ibilbide profesional bat hartu, ibilbide akademikoa hartu beharrean, eta lanbide heziketa ibilbidean sartu egin dira. Gela informatika bi geletan ez daude topera. Matrikula egitea gehiago kostatzen da, erdi mailako zikloak direlako eta orokorrean bai ikastoletan, bai institutoetan oraindik ez direlako oso ezagunak. Sakontzea hartu dugun ibilbide honetan eta Bizkaiko ikastola guztiei eskaintzea lanbide heziketako proiektu potente bat. Horretarako une honetan Bizkaiko hainbat ikastolak konpromezu hartu dute lanbide heziketarekiko eta haiekin batera proiektu potente bat egiten ari gara edo prestatzen ari gara Bilbon emateko.